honetan daukagu tren bat, bere luzera da 80 metrokoa, eta momentu honetan 120 kilometro orduko abiadura ari da. Momentu horretan ikusten du seinale bat non esaten zaion 100 metro pasata bere abiadura izan behar dela 80 kilometro ordukoa. Lehendabiziko galdera da ze azelerazioz frenatu behar du. Logikoki frenatzen baldin badu eta nik horrela irudikatzen baldin badet abiadura positiboa, bere azelerazioa izango da negatiboa frenatzen ari delako. Olako zerbait izango genuke, bere azelerazioa. Ze motako higidura daukagu? Higidura zuzen uniformeki azeleratua. Higidura zuzen uniformeki azeleratua, eta lehendabiziko gauza jarriko genituzke abiadura hauek metro segundukotan. Zuek badakizue egiten, bilakaera faktoriak erabilita, 120 kilometro orduko abiadura da 33,3 metro segundukoa. Eta 80 kilometro ordukoa, 25 metro segundukoa. Beraz, frenatzen baldin badu eta esaten baldin badigute ze distantzia egin behar du horretarako, daukagun adierazpen bat, zeina den, bukaerako abiadura berbiken hasierako abiadura berbi, berdin, bi aldiz azelerazioa bider delta X. Hemen ezagutzen dugu, bukaerakoa dela 80, hau da, 25 metro segundukoa, hasierakoa dela metro segundukotan 33,3. Azelerazioa da gure ezaguna. Esan dugun bezala negatiboa izan behar den. Eta bider delta X da egiten duen espazioa, 100 metro. Bakoitza ordezkatzen dugu eta azelerazioa kanporatzen dugu. Hau da, 25 metro segunduko berbi, ken 33,3 metro segunduko berbi, zati bi bider egiten duen distantzia, 100 metro. Eragiketa hau eginez, emaitza da -2,43 metro segundu karratuko. Minus hau, logikoki izan behar du negatiboa, horregaitik esango genuke momentuz ematen duela ondo goazela. B atalean esaten digute zenbat denbora behar duen tren osoa zeharkatzeko 200 metroko tunela bere abiadura konstante baldin bada eta 80 kilometro ordukoa, hau da 25 metro segundukoa. Ulertu behar deguna da, tunelean gure tunela hau baldin bada eta guzti zeharkatu baldin badu, bukaerako momentuan tren osoa egon behar duela hemen. Orduan bukaerako posizioa litzateke olako zerbait. Hau da, beraz, lokomotorak egin behar duen espazioa da 200 metro horiek gehi bere luzera, 80 metro horiek. Beraz, egin behar duen espazioa da 280 metro. Esaten digute, abiadura konstante ari dela. Hau da, azelerazio zero da, hau da, higidura zuzen uniformea du. Higidura zuzen uniformea da, eta orduan abiadura berdin delta X egindako espazioa zati delta T, denbora. Abiadura finkatu digute, eta ez ezaguna da denbora. Beraz, kanporatuko dugu denbora. Beraz, 280 metro egin behar ditu, abiadura 25 metro segundukoa da, eta horretarako beharko duen denbora 11,2 segundu izango dira. Eta hau da dana, edozein zalantza baldin badaukazue, mesedez iruzkinetan utzi eta erantzungo dizuet. Bueno, beste bat arte.